Telebistako makillatzaileak zarete. Gaur ere lan eta lan ari zarete. Hauxe da lan polita eta aproposa. Pintura ederrekin behar degu goza. Berriz ere hor dator Jose Antolosa. Ezin jarriko diot lazo bat arrosa. Arpegi haundilea du krema bota lasai. Ta eguzkitze berriz ate ondoan zai. Horrek ere nahiko du potinje pixkatai. Hoiek egun bat lana eta sei egun jai. Gero bersolariak datoz atzetikan. Hoiei zerbait ematen saia gogotikan. Eganak brilloa du begi gainetikan. Gaizki eman da ere ez dit importikan. Brillo dunak badaude askoz az gehiago. Egia da badira hemen zenbait kalbo. Bat mendiluze eta amets hortxe dago. Ba hori apaintzeko desiatzen nago. Zeren azala dauka oso suabea. Sekula kremarikan probatu gabea. Apaintzeko hori da kalamidadea. Bizar hori moztea ez aldu hobea. Unai Agirre dator mutil boro bila. Sagardotegi baten jaiozan mutila. Ez inpolitu eta milagruan bila. Sartu den bezela xe atera dadila. Eta orain Maialen dator alegia. Honen azalea degu hori da egia. Nola konpondu honen marmar aurpegia. Kopeta zimurra eta beltza du begia. Serillo xamar dago aulkitik begira. Horrek ilunduta ere badauka diztira. Ametsaia gaitezen buelta eta jira. Baizeren ta berso bat pentsatzen ari da.